Ikusten duzue, gonbidatua badaukagula pres, Krutzita Etxabeda bera 82 urte ditu eta 7 urte zituen Gernikako bombardaketa ura gertatu zenean. Krutzita, egun honetan eskerrik asko gurekin egoteagatik. Zer modu zaude? Zer modu zaude, nola bizi duzu gaurko eguna? Ederto nau, ni dekotan edaberako ezinek eskatu gizau. Ondo nabil. Eta ze oroitzapen dituzu? Gaurko egunez oroitzen zara gertatu zen hartaz? Txelan. Oroitzen zara gogoratzen duzu nola bizi zenuen egunura? Bai, gogoratzen az asko. Ezke, gauze asko orduan enikoak, primera komunionen jaben aprilien orduen, da ez dakit noga zeinamen bez. Baina bombardetako gauzek izatez astuten. Arek danatikotas gogoan, nun egon iten zelan egon iten. Non zeunden, kontatu pixkat? Non zeunden egun hartan, momentu hartan? Lumo bidie badakizu, lumoa bidie, bandau plazatzu moduko bat, 4 bankos deko naizena. Da joan ginena da Merigen diegaz. Gure lagunen kriseda bategaz, da umiek hainbeste joan ginen, da Merigen diegaz. Da hangauzala, laurekin geruen, agertu zen abio bat bakarrik. Da gero, handik ez da izan, 10 minutu, ordu lauren, lau abio, da gero tortzen bizit, eta ikuskeden duen, zelan botat bezan bombak. Beldurra sentitu zenuten une hartan? Asko. Negar da negar. Da non ginen, lau ordu. Sortirik engeruen akabezan, da gu egon ginen, baino beratzu hau, bertan kamioan, egon arbol handi bet, da nazpilin zan jentie arbolin, dara ise bota enbonbie eta 8 hil ziren antxe. 8 persona. Nola aurkitu zenuten ondoren Gernika herria? Ona jetxizire zinetenean? Ginen, bera, dana zuten, baina, zelako jamak. Ondino, etziek erretan, ze orduen ganera etziek, mi pentsetot, gurrezkoa ziela. Baina zuten dana herri ze, nik, hau Ukrainakoa pasadena, pena bat emozti eta txarto paseot, ikusten telebizioan txarto paseot. Baina, han Ukrainien zurik eta ez da ikusi, klaro, bomba kontaten apurtu. Baina zurik ez, hemen dana zuten, baina, dana hor behien, minkalien, onzan refugio bat, da hor hainbeste hil ziren. Hora bota bomba bat, ganera refugiak orduen izin ziren ganarakoak. Bunkerra bai, hemen dauena bunkerra bada obia beha. Ostien, da hemen hil ziren hainbeste. Ikusten dut gainera pin bat daramazula eta pin honek bere historia dauka, ez da? Konta iguzu? Honek, gu joan ginen, amentik Gerniketik, hermanatu inzien Alemaniagaz. Da ingen duen eskursine bat joak ginen jentie. Da antxe regalezkuen. Hau, da mentxe pinamen, da mentxe da beste urtien. Aitortza hori badute Gernikarrek, badute Euskal Herritarrek, baina falta da oraindik... Zeharik alemanak eskatu ben parkamena, baina espainolak ez da eskatu. Hori izan galdera. Aitortza bat oraindik falta dela, ez da? Bai, ez da geur edo datore burendiku bat dator, baina atzo esatuztan alkatiek ez da dela pentsetan eskatuko da beni parkamenik. Zuk uste duzu barkamena eskatzea falta dela, zuri norbaiteko oraindik barkamen hori zor dizu? Klaro, zor da bena, parkamena zor gure, klaro, zor da be parkamena. Franco eskatu bian, baina Franco joan zan. Da hone, besti dauzenak, bueno, eurek ez diela, esate bala, ez da izan txinek, eurek ez zien, arek ez zien, baina, bueno, parkamena eskatu, nahi eskatu, horrek ez duko remediorik, joan ziren hainbeste jente, da arek ez datoz, 2.000 ingeru, 1.800 batzuk zaten da, 2.000, 2.000 ingeru, persona hil ziren, amen, klaro, ilzien asko kanpoko ape, hemen milizian nuek eta egon zinak, arepe ilzien. Bueno. Eskerrik asko gurekin egoteagatik, tartea guateratzeagatik gurekin egunon Euskadin egoteagatik, Krutzita, eskerrik asko.